Bai, Madrilen gaur ministro kontseiluan aurkeztuko da eta bueno, esan genuen aldez aurretik baietza emango geniola, hemendik aurrera beste pakete batzuk ere segurazki eratuko dituzte, baina bueno, printzipioz hau ikok egiten dituen hainbat diru laguntzak dira eta ikusi duguna, ondo ikusten dugu eta aurrera egingo dugu. Hemendik aurrera ere eta Otxandianok ere lehendakariari esan zion bezala, han, bai, Madrilen baita hemen ere, ematen diren diru laguntzak eskatuko dugu, nolabait baldintzatuta egotea, ez, hau da lokalizazioa mantentzea, enpresen lokalizazioa, eta baita ere, kaleratzeak ez izatea, ez. Gai horiek mantenduko dira eta alde horretatik horrela egingo dugu. Bai hemen eta baian eta hemen Otxandianok esan zuen bezala, eskua zabali daukagu, egoera honetan denen artean irtenbide bat bilatzeko. Aipatu duzu hain zuzen ere, hemen adostasun giro hori, giro eredugarri izango litzatekeela, Madrilen kopiatzeko posible izango litzateke hori? Bueno, ez zait iruditzen, gauzak oso desberdin planteatzen dira hemen eta Madrilen eta Nafarroan jarri dezagun dana ere batera, ez? Ez Madrilen dagoena da beste lehia bat eta uste ez da hola parekotasunik egiterik. Adostasun giro hori, ari horretatik tiraka, estatus berriaren inguruan aipatu duzu 25. urte hau, 25. urtea bai, mugarria izan daitekeela. Mugarria izan behar duela, uste dugu, ez? Hau dela aurten, 2025. urte honetan, autogobernuaren urtea akordioarena izan behar duela, ez? Eta, bueno, horretan ari gara lanean, eta uste bide honetik doazela gauzak, eta akordioaren urtea izan behar duela, bai. Eta Madrilen? Bueno, hemen lehendabizi, hemen akordio bat iristera da benetan garrantzia duena, eta alderdi guztion artean lortzen balin badugu akordio on bat, Madrilen defendatzea askoz erresagoa izango da, baina lehendabizi hemen eduki behar dugu akordio hori, gero Madrilera denek elkarrekin joateko. Zailtasun, aipatzen zenuen Madrilen bai badela posible hori. Bai, nik uste posible dela, orain dagoen egoera hau onena da. Momentu azken urte hauetan izan dugun egoerarik onena daukagu. Eta aukera leio hori, esan dan aukera leio hori, oraindik zabalik dagoen bitartean, uste dut aprobetxatu egin behar dugula eta ardura politikoa dela ere aprobetxatzea. Nik azken galdera bat, Aberri egunari begira, EH Bilduk ze mezu daukan gogoatu dezu hor, eta guri ere gogoratzen bali badin duzu, Aberri egunari ze mezu? Bueno, Aberri egunaren mezuak berez da nazio bat garela. Eta nazio izatearen aldarrikapen hori da eramango duguna berriro ere Aberri egunera. Eta nazio bat garen heinean, Europari begira ere, nazio bat garela aldarrikatu egin behar dugu eta pausoak eman behar ditugu pixkanaka nazio bezala konsideratuak izateko, ez? Eta horrek eskatzen du autogobernu gehiago eskuratzea eta lan egitea hori eskuratzeko.